desberdinak ezagutzera. Janari desberdinak jatera. Motxila hartu eta mundua ezagutzera. Animalak ikustera. Elkarrekin Esperientzia berriak. bizitzera. Bizitzera! Bagoaz, familian bidaiatzera! Familian bidaiatuz, esperientzia bereziak, bizi daitezkela oso garbi daukagu. Oraingoan, Etiopian barneratzeko asmoa dugu. Euskal Herria eta Etiopia batzen gaituzten proiektuak ezagutuz. Usuri Fernandez Urnietarrak Addis Abeba, Etiopiako hiriburu dinamiko, baina kontraesanez beterikoa erakutsiko digu. Eta baita ere, hiriaren kanpokaldeko Walmara eskualdean garatzen ari diren, abai, elkartasun proiektua. Ordiziako jakintza ikastoaren elkartasun proiektuan lortutako materiala behar handiena duten eskoletan banatuko dugu. Basque, in Europe, in the north of Spain, very close to France. Antigualeko moduan bizi diren Omo ibaiko Dasanetx eta Kaio tribuetan. Banaketarekin, Tanakeleko depresioan jarraituko dugu. Munduko tokiri beroena da, eta bertan Afar tribuarekin egongo gara. Eskelak handel izagiren lagundu gintuela bestela. Denboraren makinan bidaiatzea bezala izango da. Mekel hirian, Mikel Gurrutxaga Tolosaren txerrindulari proiektu solidarioa ezagutuko dugu. Txerrindo erabiliz, nire adineko gazteak kaletik atera nahi dituen proiektu zoragarria. Eta Bukron, Angelo Laran eta Jose Mari Bandres Euskaldunen misioa ezagutzera joango gara. 20 urte baino gehiago daramatzate Etiopian. Behar handiena dutenei laguntza aparta eskaintzen. Bidaia amaitzeko, Ignacio Etxarte, Loiolako Santutegiko errektoreak azalduko dizkigu, San Ignazio bidali zituen lehen misiolarien pausoak. Besteak beste, Etiopia ezagutzera eman. Lehen aldiz kafea dastatu, eta Nil Urdinaren iturburu aurkitu zuten. Wow! Hau guztia eta askoz gehiago! Birri mane!